Gongetorri lastu atxapelen kanalera guazen hemen apur bat itxasuntzi batzuk. Esperientzia lortzea eurekin irabazi zingalduz etorla bizkanaka. Beste batzuk joan hartko gara hobetzen. Eta hor, beraziko gara kasunetan frutakarekin. Eta ez galdetu zeratik frutakaren komandantea Pampinesko hartz bat den, eta horrelakoak ez daukadalako horrela galdera horrentzako bat ere erantzunik. Baina, lehentzago beti dugu beste zenbait helburu, soilik japoniar itxasuntzeekin bete altzirenak, eta behin hori kenduta nahiko libre daukagu japoniar eta estatu batuetako itxasuntziekin esperientzia puntuak lortzen pizkanaka. Ja bentsa lortzen dugun hartzeari itxasuntziak izateko bekuntzak eta bar. Eskarak ez dauden hegazkien itxasuntzirik. Bestela asko sufrituko genuke gauzatxoak egiten eta bar. Badaude misio batzuk jogatzen partida aleatorioetan kainoi printzipalekin egin behar duzula ezakizen bat min eta jogatzen behar duzu operazioak lortzen duzu minaren erdia soilik kontarazten dizu. Baina, gero jarraituko dugu estatu bateko akorazatuarekin eta akitzukirekin. Batzutan itxasuntzi ninja delako, beste batzutan bagian ninja barik kolore gorriz jantzi den ninja bat eta berehala suntzitzen dut. Vale, hortik urpekari ontzi bat dago. Gauza da araño ez garrela heltzen. Beraz ez dugat berre galduko. Bomba hidrauliko horiek. 6 kilometroetara ez gara heltzen. Hor badauzkagu. Gaso honetan lortu nahi duguna da mina sartzea, gehiago edo gutxiago. Bera sartzen dugumen guztia guretzat osona da. Eta gian egon daiteke... Dale. Ez nien izango litzatekea katsuki, ez frutaka. Ez ditzagun gauzak nahaztu. Mercedes eta arren. Esan behar dut hautzen eta hori mina egiten dizuten eta hori nahiko
Barregarria da, gutxi gora bera. Horrela oso serio ezin dut hartu, Txikitu gaituzte berehala. Hala. Akatsukirekin. Esperientzia gehiago behar dugula. Esperientzia pila bat. Gero agian Joserekin egin nahi duena da esperientzia libre lortzekotan hori erabili hasigarren niveliko izateko eta fitxatxoak lortu ahal izateko. Eta gero bestentzako partida jokatzen joan eta pazientziarekin helburuak lortzen joan ikatzezkatzen eta bar. Baina beno. Eta larrosez dagoen pertsen hori esan nahi du, partietan ies egin duela, partida baten erdian joan utzi egin duela jokoetari, beraz, penalizadoreak dauzkate. Eta Akatsukirekin jokatu orduan pila bat gure helburua tiaramarreko simakase denez, ere pila bat erabili beharko dugu. Eta diru asko ere aurreztu beharko dugu hori lortzeko. Puntuena. Ea zer moza behatzen zaigun hau. Eta agertzen mapan, agertzen den lau borobiloiek txuriz betetzen direnak ematen eskizu bonusak eta bar. Bueno, ea topatzen ditugu itxasontzitzaileak. Gauza hona da, Akatsuki ikustea nahiko zaila dela. Horregatik batzutan ditzen dut Akatsuki ninja, partidako nakatzen zaizkidanean. Eta estatu batuekin heltzen da itxasontzi bat lortzeko egin behar duzula aukeraketa bat. Eta horrarte heltzeko ere nahiko txabarko dugu, baina esango nuke ere akorazatuekin esperientzia asko zer errazago lortzen dela. Vale, nork ikusi gaitu. Vale. Horregatik batzutan esan ninja. Honen garaz duen moduan. Baina, beno. Zio zer lortu dugu. Hala. Mexiko herriarekin aurrera.
New Mexicoren urrengo itxasontzian, hori lortzen dutenen 1000 puntu, esperientzia orduan aukeratu behar da, tiro sortziko itxasontzi bat, Iowaren aurretik dagoena. Bale, gaitza dago, beraz, itxasontzietza emateko aukerak nahiko gutxi etxe egiten dira. Hori bai, gorroto ditut urpekari untziak. Bale, baina hori esan zurekin flanka daudenak orasatu, Neri ari zara tiroak botatzen. Printzipioz hor ez dira gongo. Eskerra den zenbait misio komunitatearekin egitar lortzen dituzunak, bestela 3.000.000 zenbat puntu lortu behar dituzu, karo, eta zu bakarrik ezinezkoa da. Hogeita 1 kilometro. Ez gara heltzen. Bai, ikusi dut. Baina ikusi ez baduzu ere hor mendi handitze bat dago. Baina ez gara heltzen. Torpedoes, direct front! Torpedoes, direct front! Zer emango diogu? Bueno, bai. Ezin behar dugu hemendik. Boa. Vale. Hemen nahiko salduta gaude.
No escaping pain. Looking for trouble? Now you found it. R is for red. Voilà, atzera. Laki nor. Come dance with me. If you see me coming, run as fast as you can. Come dance with me. Just another cruiser. Just another cruiser. Eta orain, R is for red. horrantza bizkanaka. Come dance with me. Eskerrak distantzia horretan ez gaituztela ematen. Just another cruiser. Just another cruiser. Feeling paranoid? True enemy or false friend? Vale, a ver. Egan pikutara doa. Now you found it. Hala. Agian babestu harko dugu hau. Itxasontzi gehiago daudelako. If you see me coming, run as fast as you can. Spotter airborne. No escaping pain. Feeling paranoid? True enemy or false friend? Just another cruiser. Just another cruiser. Pikutara joango gara oso azkar, Autopilot off. Torpedoes astern! Torpedoes astern! Torpedoes astern!
Torpedoes astern! Hemen apur bat libratzen. Agur ez? Nola eset? Our ship is burning! Torpedoes dead ahead! Torpedoes to port! Spotter en route to ship! Esetik dago sendatzen. Ja denbora ematen didan. Problem solved! Vale, orain bai. Start trouble, spread pain! Hala. Bai. Tuko dugu Akatsuki berriro eta borrokara joango gara. Gauza da Joso laugarren niveleko itsasontzia denez misioak egiteko eta horretarako ez digula balio. Kaga. Ni orain zer moduz moldatzen garen. Joan bergara etxaiak ikustera eta noizean behin torpedoak botatzera. Ez gara destruktore kainoneroa deitzen zaila ion horietakoa. Vale, horrek.
電装置始動。煙幕展開完了。手榴弾を発見。 Agian joan beharko gara. Bai, guazen. Ez dudala hori ikusi. Hala, joan gaitezen. Hala, hiri bat. Hala, base mank. Horrekin oso ongo joango. Bazen borrakara. Zer da balio godurrengoak. Zara.
Lurpekarerik eta hegazkin jasentzerik gabe. Ongi, asko zer hobeto. Let's go! Awaiting instructions. Ez usteko topatzen dugun aurrea. Bueno, ez betelduko gara norabait. Feeling paranoid through enemy or foul friend? Looking for trouble? Now you found it. Beraz hortik ez da mugituko. Run as fast as you can. Posizio estrategiko bat delako. Bueno. Our ship is burning! Problem solved!
burning! Problem solved! Our ship is burning! Torpedoes to starboard! Torpedoes to starboard! Start trouble, spread pain! Iratzearren Amasibila soilik oneltzeko Gatzeko Colorado eta gero jorteko ona eta Gatsuki sortu dugun da bintzat batai bat idazteko gai garen. Gero irekiko dugu kontenode gehiago esperientzia gehiago izan alizateko eta bar.
Bale, nork ikusi nau. Kontuan izan da dere berri naizela. 遠方に敵艦を確認。 Joan gaitezen beste leku batera. Beste hemen txikituko gaituzte. Madarikatua. 攻撃目標の座標を指定する。支援を要請する。 前方に魚雷確認。観測機起動中。前方に魚雷確認。観測機撃墜されました。各班よくやった。 全艦優先攻撃目標を指定する。警告、戦場に火災を確認。敵確認対応完了しました。 右舷から魚雷接近。 Ahora es.
Venga, ya. Batalla batea hasi dugu. Gatsukirekin hasi dugu, wow. Nio magikorekin. Bueno, esperientzia da. Urpekariak gaudela. Gorroto ditut. Hala. Pizkanaka. Ai, ama. Awaiting instructions. Lasaitutxo. A ber, ez dakitela Zirilikeos irakurtzen. Battleborn, ready to fight! There's someone back in the shadows. Joan gara mugitzen. Ai. Concentrate your fire! Now would you look at that? All salvos of the enemy warship! Feeling paranoid? True enemy or false friend? Ez gara heltzen.
gaping pain. Nene eseltzen eta bera, ai. Let's sink 'em. Bueno. Torpedoes, direct front! Torpedoes dead ahead! Torpedoes to starboard! Feeling paranoid through enemy or false friends? Our ship is burning! Pikutera guaz berriro. Tremble, you weaklings! Cower in fear! Spotter airborne! Need fire support! Problem solved! Airborne! Bueno. Bat kendutu gorditik. Knows my name. Awaiting instructions. Spotter lost! Ez jarri erdia. Torpedoes dead ahead! Torpedoes dead ahead! Torpedoes dead ahead! Torpedoes dead ahead! F is for fighting. Let's support the target. Torpedoes dead ahead! Airborne. Torpedoes, direct front! Torpedoes dead ahead! I can smell victory! Ai. Awaiting instructions.
I can smell victory. Atera joan behar gara. Suntsitu dago, ez? Bai. No ez dago txarto. Hazen operazio batzuk egitera. Eta horrela espentsa gehiago lortzen dugu gure itxasontziarentzat. Eta partidan ostean ekiko ditu gauzatzoak, hori bai. Gaztu egiten zaidala. Hermes? Vale, Hermes. Destroy their planes. Hasi dira gotatzen. Awaiting instructions. Ongi hasteko. Hello, me. Meet the real me.
Wow. Just another cruiser. Just another cruiser. Ay, esta aldera. No escaping pain. Orain. Orain bai. Our ship is burning! Atera. If you see me coming, run as fast as you can.
Torpedo support! Caca. Ahora. Spotter airborne! Just another cruiser. Just another cruiser. Spotter en route to ship. Ay. A ver, probatuko dugu este kamera mota bat. And now the story takes a twist. No escaping pain.
Torpedoes dead ahead! Looking for trouble. Now you found it. And now the story takes a twist. Spotter airborne. Ay. Joder. Hala, jarraitu dugu. Nora eramaten gaituzten orain. Narai. Ah, vale. Hello, me. Meet the real me. Hello me. Hey, Sony, benetako ni. No escaping pain. Awaiting instructions. Just another cruiser. Just another cruiser. Uah.
Bueno. Feeling paranoid through enemy or false friends? No escaping pain. Just another cruiser. Just another cruiser. Torpedoes dead ahead! Missouri. Spotter airborne! Our ship is burning! Problem solved! Spotter en route to ship! A ver, aurratu behar dugu. A ver. Come dance with me. Zu kendu hortik. Kendu hortik. A ver. A ver.
Kendu hortik. A ver. Oliver, es verdad, pikutara. Trouble. Now you found it. Sniper, always hit the mark. 基地のゾーン内の敵艦艇を操作せよ Protect the target. Retragato, cho. Katanya. こちらは船団司令官だ味方部隊が上陸を開始した I got their coordinates. Maja, vale. I'm doing you a favor, but don't get used to it. Our ship is burning. Ways to sink. Problem solved. Our ship is burning. Ayuda ensayo. Feeling paranoid through enemy or false friend? Looking for trouble. Now you found it. Apur bateko era besteko. Jarraitu ezagun.
Hacer nahi duguna. We're on autopilot. Bueno. Hala, Wassermank. Oh. Shokaku. Orain nator ure datera noa. Awaiting instructions. Hello, me. Meet the real me. A ver.
Bat ematen bandio nik posik, ana. Beranda egurperatu dutelako. Oase mank. Horrez gara hiltzen. Can. Hala, guazen. Bueno, ez gara hiltzen. Horragian bai. Bueno, nenda biziko gauzatzoak. Ahora ez gara hiltzen.
Vale, ¿dónde Juan Vergara? 地目標の達成を確認した。指定のエリアまで離脱せよ。I'm doing you a favor, but don't get used to it. Vale, nahi duzuna. Fully Fusho. Vale, bazen pizkanaga. Mendi bat dago erdian. Ni nahiago dut ihes egin eta utz gaitzatela bagian. Bueno. Vale, bi fuso daude. Zuek ezin zarete sendatu. Our ship is burning! Problem solved. Gauza den naizera heltzen. Need fire support.
another cruiser. No escaping pain. Ni nahiago dut helburua bete. Partidatxo irabazi. Our ship is burning! The end is near. It's crystal clear. Torpedoes to starboard! Problem solved! Eta libratu gara. Looking for trouble. Now you found it. A ver. Yo esatuzuna. A ver. Venga, usatzak irabazteko.
Horren gauzatxo gehiago izateko. Señale gehiago. Espentsa gehiago. Espentsa libre gehiago. Espentsa libre gehiago esago txarto. No. Eta azkenengoa. Ikatz gehiago gainera. Bati ikatz gehiago. Hemen. 92.000. Beno lagunok, hau izan da dena, espero dut gustoko esan zaizuela, eta hurrengoan gehiago, hau.